Zelan kaixo guztioi, mutilak eta neskak, David naiz, sake irakaslea. Hau da lehenengo bideoa, eta ikasiko duzue mate oinarrizko batzuk. Hasiko gara. Lehenengoa, munduko mate azkarrena. Da zuria F3, E5, G4, eta orain, beltzak lortuko du jake mate mugimendu batean. Mugimendu bat besterik ez. Nola lortuko duzue orain jake mate? Erreginaz. Diagonalean, zoroaren mate, erregina H4 eta da jake mate. Estaltzeko ez dago modurik, peoiak atxeran ezin dute mugitu eta erregea ez dauka lekurik. Orduan jake mate. Hau da zoroaren matea. Beste mota bat. Ospetsuena, noski. Mate pastor. Mate pastor izeneko oso ospetsua da. Eskolen artean oso edatuta dago mate hau. E4, E5, erregina H5, orain besteko peoia, E5ko peoia zaldia hemen, eta alfilaz, beste erasotzaile bat, F7ko laukia, bi aldiz arriskuan dago, baita erreginarekin, baita alfilarekin, eta orain beltzaren txanda da, mugituko baliz aldia, orain nola egingo duzue jake mate. Nor izango da erasotzailea, erregina ala alfila. F7ko laukia arriskuan dago, baina norekin jango duzue lauki hori, peoi hori. Erreginaz noski. Erreginarekin jango dugu peoia eta hau da jake eta mate. Jan ezina da erregina babestuta dagoelako alfilarekin. Mate txintxeta ere, baina bere izena da erabiltzen du mate pastor. Maiz gertatzen da mate hau. Beste jake mate mota bat. Orain, zurien txanda da. Nola lortuko duzue jake mate mugimendu batean? Nola lortuko duzue? Saiatu, mesedez. Zaldiarekin bai, baina norantz. Norantz doa zaldia jake mate egiteko. Ez, hori ez, jaten badugu zaldia ez. Jaten badugu zaldia, izango da jake, baina berreskuratzeko dago beste zaldia. Orduan aldaketa hutsa, besterik ez da. Ez da hori. Zaldiarekin, baina beste lauki batean. D6 laukian jauzi egin dezake zaldia, eta hau da jake, xake eta mate. Eta baten pentsatuko du, baina peoiarekin jan dezakegu zaldia. Txarto, barkatu, baina ez da posible. Zergatik ez da posible, pentsatu. Iltxatuta dagoelako, peoiarekin ezin dugu jan zaldia, zaldi zuria, zutabe berberan daude erregina zuria eta errege beltza. Horrexagatik da jake mate. Beste bat. Adibidez. Kasu honetan, oparitxo bat,
Nola lortuko duzue orain jake mate beltzaz? Pentsa ezazue. Errege zurian arriskuan dago, baina nola? Nola lortuko duzue jake mate mugimendu batean? Erraza da. Diagonal beltza ahula dago. Orduan, alfilarekin egin dezakegu jake, xake eta mate. Bai? Arriskuan dago errege zuria, estaltzeko ez dago modurik, eta ez dago lekurik ihes egiteko. Mugimendu hau egingo bagenu, berdin izango da jake mate, baina bi mugimenduetan. Jake, orain, aurreratzen badugu peoia, hau izango da jake mate. Alfilarekin ere, jake mate. Baina, pentsatzen ari zarete, zer gertatuko den, zaldi zuriak jango balu erregina beltza. Kasu honetan, ere izango da jake mate. Nola egingo duzue jake mate orain? Alfilarekin berriro, bai? Alfila G3 izango litzateke, ere jake, xake eta mate. Arriskuan dago erregea, galdu dugu erregina zuria, baina koskada berriro arriskuan dago errege zuria eta ez dago konponbiderik. Orain, 18ko mendebaldeko mate ospetsu bat ikasiko duzue. Delegal izeneko mate. Hau, E5, zaldia F3, D6, alfila C4, G6, zaldia C3, eta alfila G4. Kasu honetan, ematen du zaldi zuria hiltzatuta dagoela, bai? Hori ematen du. F3ko zaldia ezin du mugitu, bestela erregina galduko genuke. Baina, kasu honetan, salbuespen bat da, zaldiarekin jan dezakegu peoia, eta orain, beltzaren txanda da. Zer egin dezake beltzak? Erregina jatea, bai? Erregina jatea. Akats larri bat izan alda? Ez dut uste. Orain, zurien txanda da, eta prest zaudete egiteko jake mate bi mugimenduetan. Pentsa ezazue, pizka zailagoa da, baina ez da oso zaila. Nola lortuko duzue orain, jake, xake eta mate. Zalantza duzue, geldi ezazue bideoa eta pentsa ezazue, patxadaz. Zer egin dezakezue jake mate, xake mate lortzeko, egoera honetan. Zurien txanda da, eta lortuko du xake eta mate bi mugimenduetan. Lehenengo mugimendua derrigorrez da hau. Alfilarekin jango dugu F7ko peoia. Xake. Orain, alfila janezina da. Zergatik da janezina? Bestuta dagoelako, norekin? Zaldiarekin. Ezin dugu jan, beltzak ezin du jan alfila. D7ko laukia ere dago arriskuan zaldiarekin. Hau da mugimendu bakarra,
behartuta dago erregea E7. Baina orain lortuko duzue xake eta mate, mugimendu batean. Mugimendua aurkitu alduzue? Zaldia D5. Eta hau da xake eta mate. Baldintza betetzen dira, errege beltzak arriskuan dago, errege beltza eta estaltzeko ez dago modurik, xake zaldiarekin estaltzeko ez dago modurik, xake eta mate. Momentuz hori besterik ez, baina bideoa amaitu baino lehen ikasiko duzue nola saihestu behar duzue mate ospetsuena, mate pastor. Orain izango zarete beltzak. Bai? Hau E5, erregina H5, zaldia C6, babesteko peoia, eta alfila C4. Egoera honetan, orain, beltzak zarete, nola babestuko duzue F7ko peoia. Gogora ezazue, zaldia erabiltzen baduzue, izango litzateke xake eta mate. Eta hori ez da batere zuzena, noski. Zer egin dezakezue? Babesteko, salbatzeko mate ospetsu hori. Aurreratzen baduzu G6, orain ez da izango jake mate. Diagonalean txita dago erregina. Noski, berriro saiatuko balitz egiten jake mate, erregina F3 berriro mehatxua argi dago, bai? Adibidez, akats bat, D6, hau izango da berriro xake eta mate. Baina, berriro salbatzeko zin da zuzena beltzaz. Ez dago mugimendu bakar bat. Baina proposamena da erregina aldaketa bat. Erregina babestuta dago zaldiaz. Eta ondo daude beltzak, kasu honetan. Mugimendu hau ez bazaizu gustatzen, beste aukera bat da zaldia. Eta zaldia babestuta dago erreginaz. Momentuz ez dago arriskuan F7ko laukia. Eta jokua, bai, jarraitzen badugu, erroke egingo du beltzak, eta partida lasaia, arriskurik gabeko egoera batean, jarraituko du beltzak. Horrez gain, erregina zuria ez dago ondo kokatuta. Bai, zergatik. Kasu honetan, garaiz erabilita dago erregina zuria, eta zaldiarekin arriskuan jarri dezakegu erregina. Ikusi duzue? Arriskuan dago erregina zuria. Mugimendu zuzena kasu honetan izango da hau, baina demagun akats larri bat, bai, sartuko balu zuriak, orain eraso bikoitza lortuko duzue, eta partida irabaziko duzue. Gutxienez, abantaila ederra lortuko zenukete, dudarik gabeko. Nola egingo duzue jake eta gero jango duzue dorrea. Nola lortuko duzue orain eraso bikoitza. Beltzaren txanda da. Pentsa ezazue, behar baduzue, geldi ezazue bideoa, pausa. Beltzaren txanda da, eta lortuko duzue eraso bikoitza.
Soluzioa da hau. Zaldiarekin jango dugu C2ko peoia, hau izango da xake, ez da xake mate, baina derrigorrez mugitu behar da errege zuria, eta gero zer egingo dugu. Bidaia aprobetxatuko dugu eta jango dugu dorrea. Bai? Eta oso zuzena da. 5 puntu balio du dorrea, gogora ezazue. Amaitzeko ikusiko dugu iltzaketa bat. Oinarrizkoa. Kasu honetan, azken mugimendua ez da batere ona. Ez da izan batere ona. Orain zer egin dezakezue, erregina beltza irabazteko. Erraza, bai? Berriro gara zuriak. Zer egin dezakete zuria? Lortzeko erregina beltza. Arriskuan dago? Momentuz ez dago arriskuan. Baina, alfilarekin iltzaketa lortuko genuke. Iltzaketa da hau. Mugimendua aurkitu alduzue? Denbora gehiago? Mugimendua da hau. Iltzaketa. Iltzatuta dago erregina beltza. Ez dago mugimendurik, diagonalean dago erregina beltza eta erregea. Noski. Jango genuke erregina, 10 puntu balio du. 9, 10 puntu. Eta alfila 3 besterik ez. Orduan aldaketa oso ona izango da. Beltza nahi badu alfila jan, erreskuratuko dugu. 9, 10 puntu irabaziko genuke. Eta orain, bideo amaitzeko, nola lortuko duzue beste eraso bikoitza. Eraso bikoitza dorrea irabazteko. A8ko dorrea irabazteko. Erraza da, bai? Oso antzekoa. Nola lortuko duzue dorre beltza. Eraso bikoitza izango da zaldia C7 xake, 2 mugimendu dauzka beltzak, bai? D7 eta D8, baina berdin da. Hurrengo mugimendua izango da dorrea jan zaldiarekin eta 5 puntu irabaziko genuke. Abantaila ederra, poliki irabaziko dugu partida, bai? Momentuz atxilotuta dago izkinean, zigortuta zaldia, baina 5 puntu irabazi dugu. Eta mutilak eta neskak, hori besterik ez. Orduan, beste bideo batean, beste gauzak interesgarriak begiratuko ditugu. Ondo izan, eta ikusiko gara. Agur!